euskara ikastea merezi du batetik eta oso argi beste mundu bat ezagutuko duzulako, gaur egun zure inguruan badagoen mundu bat ezagutuko duzulako, eta iruditzalako batez ere mundu horretan oso gauza interesgarriak, oso gauza jakingarriak, oso gauza bereziak ezagutzeko aukera emango dizulako. Ez gara kultura arloan esate baterako, ez gara superpotentzia mundial bat, eta hain zuzen ere horrek aukera ematen digu, lehen esaten genuen bezala, gauza oso bereziak sortzeko ere bai, ez? Eta nik uste dut euskaraz gauza oso bereziak sortzen direla, gauza oso berezien inguruan hitz egiten dela, eta euskara ikasteak azkenean aukera emango dizu gauza berezi horiek ezagutzeko eta munduari begiratzeko modu batean sekula begiratu ez diozuna gauza berezi horien bitartez. Egia da, lan handia da, eta askotan ez pentsatzen dugu, nahiago dute ingelesa ikasi, ze horrek ez dakitze aukera emango dizkit, baina egia da, hor trampa handi bat egiten diogu geure buruei, ez? Eta azkenean euskarak baino aukera gehiago herri honetan ez dizkizu beste hizkuntza batek emango, ez? Irekiko dizulako horixe, ez? Mundu berri bat edo mundu hau beste modu batera ezagutzeko giltza bat egunerokotasunean biziko duzuna.